Anafilaxia kuadro bat gertatuzkero, paziente heldu batek sintoma larriak berehala ezagutzen jakin behar du. Orokorrean, arnasketarekin lotutako sintomak izan ohi dira. Asfixia edo zorabio sentsazioa besteak beste. Eta horrek zirkulazioko erasana izaten ari dela adierazi dezake. Kasu horretan, pazienteak aldean beti daraman adrenalina injekzio hartuko du. Injektagailua honela erabiltzen da. Kutxa kendu, kartutxoa zabaldu, injektagailua atera, segurtasun tapoia kendu, eta izterraren kanpoaldean edo aurrealdean jarri, presioa eginez 10 segundoz. Behin denbora hori pasata, komeni da zonaldean masajea ematea, adrenalina era homogeneoan banatzeko, eta ondoren hurbildu gertuen dagoen osasun zentrora edo larrialdietako zerbitzura. Anafilaxia kuadro bat edukizkero eta daukagun adrenalina injekzio bakarre iraungita badago, gure aholkua beti da, hobe dela erabiltzea ez erabiltzea baino.